Urtaroak eta hilabeteak. Urtarrila da, urteko lehen hilabetea. Hotz egiten du, negua da. Egun hauetan, berokia, txanoa eta eskularruak beharrezkoak dira. Bufanda ere ez ahaztu. Egunak laburrak dira, gauak berriz luzeak. Zuhaitzak biluzik daude eta animaliak kobazuloetan lotan dihardute. Otsailean basoa isilik dago. Mendiak zuritu egin dira. Elurrak dena hoztu du. Zein hilabetea proposa elurrarekin jolasteko. Baina dena ez da zuria. Mimosen lore horiak zelaiak eta hiriak alaitzen dituzte. Laster, beste zuhaitz asko ere esnatuko dira. Martxoan, elurra badoa pixkanaka. Basoa esnatzen dijoa, eta animaliek kobazuloak uzten dituzte. Zuhaitz batzuen lehen hostoak ikus ditzakegu, baita lore txiki batzuk ere. Negua bukatu da, eta udaberriaren hasierak pozten gaitu. Apirilean, zuhaitzen hostoak jaio eta zelaiak eta hiriak kolorez betetzen dira. Eguzkia agerian bada ere, oraindik ez ditu egunak gehiegi berotzen. Euria egiten badu, aterkia hartu, botak jarri eta segi kalera potxingoetan jolastera. Maiatzan egunak asko luzatu dira. 11 koloretako lore jaio dira eta txoritxoak kantuan daude. Mendiak eta hiriak berdez jantzi dira. Ze ideia ona, mendira hurbiltzea, paseotxo polit bat egitera. Zortea baduzu, animalia jaio berriak ikusiko dituzu. Ekaina etorri da, eta egunak ez dira gehiago luzatuko. Baina eguzkia zeruan dagoenez, gero eta bero gehiago egiten du. Eskola bukatu da, eta uda hasi da. Bai polita uztaila, jendea kalean dabil, galtza motzak eta eguzkitako txapela atera armairutik, beharko dituzu eta. Baratzeetan koloretako fruta eta barazki pila dago. Ze onak daude sagarrak eta udareak. Baita sandia eta meloia ere, ur asko dute eta gozoak dira. Abuztua, hondartzara joateko hilabete aproposa. Bero egiten du. Ez ahaztu beharrezkoa dela eguzki krema ematea. Itsasoko ura epel-epela dago. Bai dibertigarria, igerilekuan lagun berriekin jolasean. Iraia hasi da, eskolako lehen egunak. Lagunak ikusiko dituzu berriro, eta agian, maisu edo maistra berria ezagutuko duzu. Uda bukatu da eta udazkena hasi da. Urrian, eguzkia da zeruan, baina gero eta gutxiago berotzen du. Zuhaitzen hostoak kolorez aldatzen dira. Marroiak, laranjak, gorriak edo horiak, denak ere politak. Hostoak lurrera erori baino lehen, urteko azken fruituak jaioko dira. Azaroan, gaztaina errek gorputza berotzen digute. Hasi da hotzaila da. Eguna, gero eta motzagoa izan arren, oraindik gauza pila egiteko garaia da. Intxaurrak pilatu, hostoak bildu, parkean jolastu edo potxingoetan saltoka ibili. Abendua da.
Gabon kantak eta barreak entzuten dira. Etxean, goxo egon gaitezke. Musika alai entzuten, ipuinak irakurtzen edo sukaldean laguntzen. Kalean, hotz egiten du, negua itzuli da eta urtea badoa. Hilabete honetan urteko gaurik luzeena izaten da. Horrela, egunak luzatzen hasiko dira eta urtea berriro hasiko da. Zein da zure urtarorik gogokoena? Eta gehien gustatzen zaizun hilabetea?